Familia harrera espezializatua Bizkaian momentu honetan martxan ipini nahi dugun harrera mota bat da. Modalitate hau, harrera arruntan, lekurik ez duten, nerabe eta umeen beharrizanei erantzuna emateko asmoz sortu da. Agintzarik ia 25 urte daramatza Familia harrera programa Bizkaian kudeatzen. Hainbeste denbora eta gero gure semetzat hartzen dugu programa hau. Agintzari osatzen dugun pertsonok konpartitzen ditugu balorengatik eta gure profil profesionalagatik adingabe hauentzako aldaketa eragile bihur gaitezke. Harrera mota honetan, familiako pertsona batek formakuntza espezifikoa eta 2 urtetako esperientzia izan behar du arlo soziosanitarioan. Agintzari perfil hau betetzen dugun pertsonok osatzen dugu. Agintzari eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko lankidetza hitzarmen honek publikoa eta pribatua denaren arteko lankidetzaren alde egitea nahi du. Gizartea eta gizarte sarea indartzeko asmoz. Agintzari barruan urte guzti hauetan zehar EPAFek daukan esperientziak argi utzi digu familia harrerak adingabeengan dakarren onura. Eguneroko gosaria familian. Bizkaian badira etxe bat nahi duten haur asko. Beren etxean hartuko dituzten pertsonak eta familiak behar ditugu. Izan zaitez harrera familia eta bizitza historia berria eraiki. Agintzari osatzen dugu 500 harrera familia posiblek baino gehiagok. Zerbait berezia egin dezakezu. Hurbildu zaitez familia harrerara.